Ikusten ari garena da, Iruñako espetxoak ez daukala inungo jarrera proaktiborik, ba, euskal presoen etxerako bide hori gauzatu alizateko, ez? Gu esaten ari gara, legea aplikatuta, momentu enten, Iruñako espetxean dauden euskal preso guzti horiek, baldintzak betetzen dituztela, ba, nola betere etxerako bide hori gauzatu alizateko, eta ikusten ari garena da, Iruñako espetxeak ba, inmobilismo egoera batean jarraitzen duela, eta ez duela nola baitere aukerarik ematen euskal presoei beraien etxerako bide hori jorratu alizateko legeak berak eskatzen duen bezala. Bueno, kontutan hartu behar dugu eta esan behar duguna da, lehenengo gauza, oraindikan Nafar preso guztiak ez daudela Iruñako espetxean. Ez? Horrek esan nahi du oraindikan salbuespena mantentzen dela, eta urrunketa ere bai mantentzen dela. Ez? Eta Iruñan momentu honetan dauden zazpi euskal preso Nafarrek, ba, nolabait ere, denek kondenaren erdia beteta dute eta gehienek hiru laurdena, ez? Kondenaren hiru laurdena. Horrek esan nahi du beraiei eskubidea dagokiela baimenak izateko, eskubidea dutela bigarren gradutik hirugarrenera ere pasatzeko, baina ikusten duguna da Iruñako espetxeko zuzendaritza momentu honetan jarrera erabat itxia daukala, nolabait hori ba, bide hori zabaldu ahal izateko. Guk azkenean egoera guztiak salatzen jarraituko dugu eta uste dugu ba gizarte aktibo bat behar dugula, holako mugimendu bat edo nolabait ere aldaketa bat bultzatzeko, ez? Beti esan izan dugu gobernuak ez direla bakarri mugitzen, gobernuak gizartea mugitu behar dituela, presioa eginez, eta larun bateko mobilizazioa, arratsaldeko seietan Iruñeko intsumisio parketik abiatuta, ba, horretarako beste adibide bat izango da, ez? Beste kalera ateratzeko beste apostu bat, eta nola betere berriz euskal gizarteak eta Nafar gizarteak zentzu honetan, ba, garbi esango du, salbuespena amaitu behar dela, urruketa amaitu behar dela, eta nahi baldin baditu urratsak eman elkarbizitzaren bide honetan, ba, presoen korapiloa askatu egin behar dela.